sindikatuak, kolektibo sozialak eta langabetuen asamblea deituta, eskerraldeko biztanleak, berriz ere atera gara kaleetan, paroa, langabezia, pobrezia eta murrizketa sozialen kontra. Hau 22. Martxa da eta 22 urte hauen zehar ez da egoera ez da bat ere ondu eta beste alderantziz txarrerant joan da. Ezkerraldean, eskualde honetan, langabezi tasak Euskal Herriko handienak dira eta 21% dago. Bestalde, pobrezi tasak gorantz doaz eta ere bai lehenak gara etxe kaleretxeetan. Behin betikoz, instituzioak, udaletxeak, aldundiak edo gobernuak haien agendetan ezkerraldean ematen den emergentzia soziala haien agendetan agertu behar da eta behin behineko irtenbideak bilatu eta ez apostatu murrizketen alde.